eta bestak beste ikerketaz eta euskeraz eta bestain bat kontuz itzegin behar dugu gure urrungo gombidatuarekin, dakizuen moduan, sozio-linguistika klusterrarekin horra taltsu bat egiten dugulako azpimarran, jakin nahi dugulako saterako gure izkuntzaren transmisioan, gure izkuntzaren erabileran, gure izkuntzaren gora beretan egiten diren ikerketek zer eskaintzen diguten, da bestak beste sozio-linguistika klusterreko kidek horren berri ematen digutelako. Josune Zabala, artzaleon. Kaixo artzaleon jaizki. Horretan zabiltzatelako, batez ere zubilandak egiten ere esango dugu, hainbat agente, hainbat irakasle, hainbat aditu, e, batera jartzen eta horrelako e, ikerketa hildoak jarraitzen, gero atratzen diren maitza hoiek guztiak e, praktikan jartzeko helburu bai, ezta? Bai, ba guk soziolenguistika klusterra berez daukagun, e andoaindean daukagun, ba ik ikergune bat edo dala esango genuke, baina e, naiz eta bederatzi edo hamar bat lagunek e, ba, bulegoan lan egiten dugun bereziki e, gure lan oinarritzen da bazkidekin harremanetan eta gai horretan e, aditua harremanetan ba, euskarari buruzko eta euskal soziolinguistikari buruzko ikerketa gauzatzea izaten da gure helburu nagusia eta alden neurrian ba, sortzen dugun ezagutza berria ba, gure jendarteari helaraztea lan asko eta interesgarriak, bestak beste e, zuei esker, e, saio honetan bertain, bat aditurekin e, irakasle eta barritza egiteko aukera izan dugulako. No. E, zurekin ere ikerketa batiburuz hitz egingo dugu, lan hildo buruz zain zuzen be, e, ahosko izkuntzari lotuta, ahosko izkuntzari buruz hitz egingo dugu, mm -hmm. e, irurte honetan zabiltzatena, e, ikerketa honetan, eta gaur, Zeri buruz hitz egingo dugu, guk titularra jarri dugulako, Twitterren eta zabaltzen dugunean, mm -hmm. e, Josune Zabalarekin, eskuntzaz, eta hizkuntzaz adituko gara. Boi, gara ba, gure kasuan e, soziolinguistika klusterrak e, azkeneko 3 urteetan ba hildo berritsu bat edo e, ireki du eta bereziki oinarritzen dana e, ahozko hizkuntzaren irakaskuntzari buruz edo ahozko hizkuntza erabiltzeko hezkuntzan e, ditugun tresnari buruz e, ikerketa eta horren ezagutzaren e, edapenean bereziki horretan murgilduta gabiltza eta ba, zer horrek esan dezun bezala, ba, zuzen zuzenean, gai horretan aditu adian, ba, adituekin lan egiten dugu, eta barne-barnean ezkuntzan e, Ba, lotuta, ez, irakasleekin, ire geletan sartzen gera, formazioa ere horrematen dugu, eta bereziki hor gaude momentu enten mitzat, ahosko ezkuntzari lotuta. Eta geletan, entzuten da, Euskara? Geletan entzuten da, noski. geletan hizkuntza bat baina gehiago entzuten dira, eta horietan bat da euskera. E, guri bereziki interesatzen zaigu, euskara bultzatzeko, euskara erabiltzeko, zein tresna baliatzen dutu irakasleak en, gazten, gaitasunaren, e, mesedetan, eta baita ere, gazte gehiago erabildezaten hizkuntza e, ez? agian 20 e, e, egiten gabiltzanean hori e, dalako e, orain arte eztugu gogoeta hauek egin ez ditugu egin eta agian tresna batzuk izan da edo behintzat fokua jarrita leku batzuetan hori hobetu baitake esango dugu horrela e, esango dugu mm -hmm. e, Euskarari buruz eta gelei buruz hitz egiten denari garenean euskarako asignatura datorkigulako burura eta hau da hori ba gure kasuan bueno gure ikerketak izan ditu edo gure ikerketaren ibilbidean ba, fase desberdinak izan ditugu, ez? Hasi eran bereziki hizkuntza irakaslearen egitekoan e, zentratu izan gera, sartu e, izan gera hizkuntza irakasleak, ba, nola lantzen duna ozko hizkuntza, ze tresna beharko lituzken ikasleen gaitasunan e, sakontzeko, horretan e, lanketa batzuk egin ditugu eta ba ikusi dugu material didaktiko bat sortu, sekuentzi didaktikoak e, barneratu zikasleekin horiek landuz, ikasle gaitasun batera iristen direla eta horre laguntzen direla diela beraien erabileran. Eta urrengo fasea ere izan da goartzea eta ikertzen alegintzea hizkuntza irakasleak ez diran irakasle hoietan, ez? Ba, gorputz ezkuntzako irakasleekin lanean egia momentu enten, edo matematikakoarekin, edo musikako irakaslearekin, ikusten degulako eremu horretan ere, hauzko hizkuntza badula bere presentzia. Eta e, tresna batzuk baliatuta, lorgen ikasle horiek gehiago itzein dezaten, gelan bertan edo gelatik kanpo berdin digu, ba, ezkuntza eremu horretan, eta hobe ere hitz egin dezaketela. Hori da, e, jartzi fokue esaten gabiltz, badibidez, e, gimnasia erakusten duen batek, agian egongo da eta egingo duen pentsatzen, baina honekin agian e, konstiente zara zure gelan, egoera ez formal baten, mm -hmm. e, asko egin dezakezula euskaren erabileraren alde. Hori da, guk oraindik orain ez dugu bukatu ikerketan ez, baina ikusi ditugun e, bueno, geletan edo saioietan sartu izan geanean, e, beraien saioak grabatu eta behatu ditugunean, oartu gera e, ikara garri duela en, ikaslearen hizkuntzera ik, irakaslearen praktikak. Osea, irakaslean nola eraikitzen duen, nola diseinatzen duen bere saioa, horrek baldintzatzen duela en, ikaslearen parte hartzeko ba, ugaritasuna eta baita nolako ere nolakotasuna ere. Esan dira, e, baliabideak, egoerak, tresnak, materiale didaktik hori sortuta ikusi duzuela, e, askoz baldintza eta egoera hobeak sortzen direla, eta emaitzak onak direla, zer landu duzue, nola landu duzue, eta momentuz, ze ikerketa egin duzue, eta, eta non, galdera mm -hmm, bai, bai, galdera asko En, bueno, momentu honetan e, bergaran gabiltza lanean, e, bergarako hiru ikastetxetan, ipintza institutoan, mariaren lagundia ikastolan eta e, agantzadi ikastolan. Zehazki lehen ezkuntza eta derrigorrizko bigarren ezkuntzako irakaslekin ari gara lanean, eta no, jakina ikaslekin, zeberaiek ere parte hartzen ari dira proiektu horretan. Eta bergarako helburu nagusiena da edo proiektu hori helburu nagusiena da fokoa jartzea irakaslearen estrategietan. E, irakasleak zer egiten du e, bere ikasgaiarekin batera hizkuntza kudeatu dezan. Osea ikaslek euskaraz egin dezan eta euskarari esker edo euskararekin batera ba garatu dezaten, ez? E, momentu hontan e, Beak eta fasean gaude, dagoeneko identifikatu ditugu ba, e, eskuartze mota eraginkor batzuk horretarako, e, baina e, nezitugu emaitza guztiak e, eskuartean. Beak eta fase horretan, irakaslei begira, esango dugu, irakasleen estrategietan e, sakontzen zabiltzate, mm, esango dugu txune bat dagoela hor, Denpor asko danik, ikasi dudala, eta esango dugu, e, hartan baietz asko. E, utxunea dau, nahi dut esan, ahosko izkuntza lantzeko mm, behar dituen tresnetan irakasleari dagokion, ez? En, bueno, izkuntza lantzea, normalean izkuntza irakaslearen ardura izaten da, ez? Eta badakigu, orain digo orain, izkuntzako irakasleak falta ditu tresnak, hauzko izkuntza e, bera modu erosoan, irakasteko. Hori argita garbi galditzaigu bai egin ditugun ikerketetan eta baita ere ematen ditugun formazioetan ere. Hor dago ikaragarrizko utsunea. En eskolan helburu nagusiena da bai ahoz eta bai idatziz eh, lortzea ikaslea gaitasuna izan dezaten en, eh, edo hizkuntzetan harremandu gaite zen, gaitezen, baina oraindikoen ahozkoak ba, ez da berdin lantzen, ez ez dauzkagu tresna. Hori hizkuntza eh, irakasle lotuta eta beste eh, arlotako irakasle lotuta eh, noartzen oartzen gea oraindik tradiziozko eh, irakasteko moduak eh, indarren indarran daudela, ez? Eh, nik hitze internet, nik dakit jakin, ni daukat jakintza eta nik zuei transmititzen dizuet, ez? Eta claro, horrek egiteko modu horrek ez du laguntzen ikasleak parte hartu dezan, galdetu dezan, iritziak eman ditzan eta eh, pixka bat ari gera, ba, atzeko egiteko modu eitatikan, ba, egiteko modu berri batzuk planteatzen, probatzen, badenak parte hartze gehiago izan dezagun eta gehiago itzin dezagun eskoletan, ba, edozein arlotan. E, ikerketa bat buruz berbetan ari gara, momentu honetaz, e, momentu honetan berbekin programa e, bergaran iru ikastetxetan, hau, beste ikerketa baten ondoren guadalako, aurretik e, tolosan egon zinetan. Bai, e, lehenengo e, tolosan egin genuen, tolosako ikastetxe guztitan lanean aritu ginen, eta zehazki, izkuntza irakaslekin en, egin genuen lana. Ez? En, tolosako helburu nagusien azan ikustea, izkuntzako eskoletan nola edo zein tresna en, erabil genezaken, ba ikaslek hauzko izkuntza edo euskera ikasgaian zehazki, ba, en, garatu zezaten. Ez? Hor sekuentzia didaktikoak diseinatu genituen, eta ikusi genituen ze hobekuntza lortzen zituzten, tresna pedagogiko desberdinak egin mm. eginda, en, ikaslen gaitasunak, hobeak izan zitezen horra nio iritsi ginean, eta ikus egun argita garbi, ba, esku hartzen mota jakin batzuk lagundu egiten dutela e, ikasleen gaitasunean, eta baita ere noski, irakasleak izan ditzaken e, tresnetan. Horren, horrengo da, gaur egun e, bergaran bideratzen ari gerana. Hizkuntza ira, izkuntza irakasleak ez dia fokoa, e, baizik fokoa da, ba, gorputz ezkuntzako irakaslea, edo musikako irakaslea bai, e, ikusi nahi da, bueno, gorputz ezkuntzan irakasle horrek zer egin dezake e, ondo ikaslen parte hartza sustatzeko. Edo ikaslearen ekoizpena e, guk nahiko genukena, edo luzeagoa, edo soagoa, edo konpresuagoa, edo aberatsagoa izan dadin. Horri begira gabiltza momentu enten. eta zatabatarako, e, tolosan atalatako ondori behi, e, begira. Bai tresna batzukin emaitza hobeak bai. E, lortu dira adibidez, bai. ze tresnakin, zerekin hobetu da. Tolosako proiektuari lotuta, e, zuzenean, e, sekuentzia didaktikoa deitzen diogun metodologia bada, e, da e, gauzak antolatzeko edo proposamenak egiteko modu bat, ha? eta horren bidez ikusi dugu, ba, ikasleak a egoeran egotetik edo azalpenak modu baten ematetik, lortu dula askoz azalpen konflexiugak eta beratxagoak ematea. Eta da, zehazki, material didaktiko bat edo metodo bat, baposu batzu dituna, eta horren bidez, lortzen du ikasleak, ba, ekoizpen, luzeagoak eta beratxagoak egitea. Horren beste, denpora indar alegin e, ikerketa hauek egiten pasatu eta gero, esan dugu hori guztia e, praktikan jartzea onena Litzatekeela, horren bai. ikerketetan e, zabiltzaten arren, eta horretarako egiten dituzu horrelako formazio ikastaro batzuk bebai, zuek jasotu zuen jakintza hori, bueno, ba, banatze aldera edo, e, udan, okerreztan hau, e, izango duzu e, Euskal Herriko Unibertsitatetan, udako ikastaroetan, formazio ikastaro bat. Bai, eh, oso soziolinguistika klusteraren eh, eh, izatea da, ez eh, ikertzen dugun hori, alik eta modu azkarrenean, ba, eh, gure gizarteari eskaintzea, ez, orduan, saiatzen gera, bai, formazio mota ezberdinen bidez, edo argitalpen eh, mota ezberdinen bidez, edo topaketen bidez, ba, ikasi dugun hori, berri hori, ba, eh, elarazten, ez, eta gure kasuan, Iaz ere eh, jardunaldi batzuk antolatu genitun gai berriñari lotuta Euskal Herriko Unibertsitatean, hauzko izkuntza nola irakatsi eskoletan, eta aurten guan eh, pixka bat praktikoa dagoa dan zerbait nahi genuen egin, eta taler batzuk eh, antolatu ditugu, bereziki ba, Euskara irakatsi edo Euskaraz irakatsi nahi duen eh, irakasle horrentzat. Bai, titularra irakurreko dudalako zuen web horrian nago, zer egin hauzko komunikazioa eskolan lantzeko, ehatxeuko, udaik Bai. Zer egin hausko komunikazio eskolan lantzeko? Eta hor zehazki, ba, orain txesan ditudan, ba, materialak orkestuko izki dugu ez. Ba, ikerketa proiektu horretan, diseinatu ditugun material didaktikoak, eskura emango izki irakaslei, horrez gain e, beste formazio batzutan sortu diseinatu dian materialak emango dizkiegu. E, ikerketa horretan e, en, ba, ikusi dian ikaslen ekoizpenak aztertzeko aukera izango dute, ikusteko ba, nola garatzen den e, ahozko izkuntza gazte horiengan, Bueno, tresnak emango dizkiegu. Taliarroren helburu nagusina da, ba, ikerketatik jasotako tresnaik eskura ematea, beraiek esploratzea, esploratzeko momentuan sortu zaizkien zalantzak gurekin partekatzea eta horren inguruan hitz egitea, hori izango litzake tailerraren muina edo E, Josun, aurrera begira, suposatzen dut, e, maitza positiboa edo behintzat zerbait eskuartean e, baliogarria dauko zuela e, ikusita, aurrera e, jarraitzeko nekin aurrera jarraitzeko gogoa daukazuela edo behintzat intentzi Ba, egoa ikusten dugu ezkuntza arloan utxune handia dagola, eta guk ere, ba, batzuk eh, emanez konturatzen gera beste poso asko dauzkagula horrea egiteko, ez? E, guri ere sortzezkigu galdera berriak, eta desio berriak, ba, ur honetan gehiago sakontzeko, ez? Eta ez bakarrik, hori ere nahi nuke ipatu, ez? E, gure inguruan ditugu, ba, Euskal Herriko Universitateko ba adituak, Mondragon Unibertsitateko eskoriatzako adituak ere, ez, eta haiekin batera ulertzen dago aurrera egitea gai honetan ere. Ba, beste hildo bat, ahosko hizkuntzari e, lotuta, e, gaur soziolinguistika klusteretik, bertatik, mm e, -hmm. Zabalizan dugu gurekin, egia esan Bueno, bat arte hauetan, gauz askori buruz gogoeta egiteko, aukerak eukere mm -hmm. izaten dugulako, egia esan. Eto zure esker. Zuri eskerrik asko. erakusketa ibiltari baten berri eman behar dizuet orain. Bueno, zuek badak izue, Wordpress, e, foto, horrelako kasetaritzako irudirik saritzen dituen, e, bueno ba, sariketa bat dala, 2008 garren urtean errefusiatuen e, argazki gogor